Maitzen naiz, 39 urte ditut, eta sortzez Usurbildarra naiz, Gipuzkoara, baina bada urte eta erdi hemen Nafarroan bizi naizela, Oztibarren, Muzen, eta orain urrian hasi nintzen hemen Donapaleuko gau eskolan lanean. Aurrezkapen bat egiten ari naiz, haurdunaldian den pertsona bati aurrezkapen egiten ari naiz, baina irakaslea izana naiz aurretik. Hegoaldean gazteago nintzelarik hegoaldean irakasle gisa lanean aritua naiz. Bere garaian Euskal Filologia ikasi nuen eta ikasketak finitu nituelarik Aekan hasi nintzen lanean. Maite bainuen Euskara eta nik modu naturalean, modu organikoan ikasi nuen Euskara. Nire ingurua euskalduna da, nire herria euskalduna da, ikastolan ikasi dut, familia ere bai. Eta sentitzen nuen eta badakit ez dela mundu guztiaren errealitatea. Eta nik jaso dudan transmisio hori nolabait nik ere eman nahi nien beste pertsona batzuei. Eta hori sentitzen nuen Euskararen mundura edo Euskara inguratzen duen mundura heltzeko ibilgailu bat zela Euskara. Eta sentitzen dut Euskararik gabe ezin dela mundu horretara heldu. Eta nire lana hortan datza. Jendeari nolabait baliabide horiek ematea, Euskararen mundura heltzeko. Egun baditut 3 talde. Bi taldeak dira hastapeneko urratsetan dauden taldeak. Eta 3. taldea maila gehiago duten, B1, B2 mailako taldea da. Kurtsoak ematen ditut goizez, arratsaldez eta gauez. Ez da da, nik uste dut usu ikusten dutela Euskararen ikastea bide luze bat bezala, sentitzen dute hizkuntza zaila dela, gramatika bereziki konplexua dela, aditza ere konplexua dela, eta usu zailtasunak naiz hegoaldean eta iparraldean ikusten dute antzekoak direla, zentzu horretan. Baina, nik aipatzen didana da bide bat dela, eta ikusi beharrean aurrean duten zailtasun guzti hori ikusteko benetan egin duten bide hori, eta hartu behar dutela erronka baten moduan, eta ikusi behar dituztela bide horietan irikitzen zaizkiela esateak, eta ez dutela sekula jakin hori galdu behar, ze hori baita ikasteko motivazioa. Kuriositate hori gabe zaila da hona astean bitan etortzea, lan guzti hori egitea, Eta hori, hori da aipatzen didana. Azkenean hizkuntza bat ikastea bide bat da, bide luze bat da, baina bidean topatzen dituzu altxorroiei eutsi behar zaie eta horrela segi.